Arrazion dan hori. Lehenengo eta behin, eskerrik asko gaur, bai Durangon bai Igorren gerturatu zarien hori. Eskerrik asko bai, sare sozialetatik jaso doguzan alkartasun keinu guztiek gaitik. Eta batese, eskerrik asko Bilboko okupazio bulegoko kideari eta Euskal Herriko gazte asamblada eta gaztetxe guztieri. Gaur... Gaur, urtebiren ostean eta denpora txaragaz be, barri honak dakarguz epaitegitik. Urtebi daroaguz mobilizazio eta antolaketan. Horren emaitza izinde, Zabadelek arratieko gazteriaren inderra ikusi dauela eta ez tala epaiketara aurkeztuteko gai izin. Oin, hilebeteko epea daukia rekurtso aurkezteko, baina momentuz, iribazi dugu. Ezin dauriez ametsak epaitu. Guk amestutan segiduko dugu. Arrazoia dekoguz horretarako. Eta bide horretan gabiz ametsak bere bidea inda iren. Gora kinu! Gora kinu!